Zamudioko ZIK biogune ikerkuntza kooperatiboko zentroko metabolomika departamentua da honako hau. Metabolitoak ezagutzea da laborategi honetan lan egiten dutenen helburua. Hau da, prozesu biologikoetan gizagorputzak sortzen dituen molekulak identifikatzen ahalegintzen dira. La metabolomika es una nueva tecnología. Teknologia berria da metabolomika. Horri esker molekula txikiak azter ditzakegu odolean, gernuan, naiz zelula barruan izan daitezke molekula txikiak. Eta prozesu biologiko ezberdinei buruzko informazioa eskuratzen dugu. Procesos biológicos a la vez en una pequeña cantidad de muestra. Prozesu biologikoa zein den, metabolitoak erabatekoak edo bestekoak izango dira. Hots, metabolito ezberdinak sortuko dira. Zelulak elikatzen direnean, metabolito jakin batzuk agertzen dira. Hiltzen direnean berriz, beste batzuk agertzen dira. Gizakietan orain arte 3000 metabolito inguru identifikatu dira. Landareetan berriz, 30.000 metabolito ezberdin ezagutzen dira. Se estaba trabajando en la metabolómica en el campo de prozesu biologiko ezberdinetan, minbiziaren garapenean esaterako, zein metabolito, zein molekula txiki agertzen den ezagutzeko metabolomika erabili izan da. Metabolomikaren aukerak kontuan hartuta, Libertox egitasmoa abian jarri zen duela bi urte. ZIK biogunek ez ezik, Euskal Herriko farmazia industriak eta Zamudioko Parke Teknologikoko bi bioteknologia enpresak hartu dute parte egitasmoan. Helburua zera izan da. Gibeleko kaltea azkar eta erraz, hautemateko metodo bat garatzea. Botikagintza enpresei tresna bat eskaintzea, gai izan daitezen erabakitzeko garatzen ari diren botikek arratoietan gibeleko kalteak eragingo dituzten ala ez. Botika berri bat garatzea lan luze eta garestia da. Molekula bat aurkitzen denetik merkaturatzen den arte, batez beste 10 urte pasatu ohi dira. Eta probatzen diren gaietan 10.000-tik bakarra iristen da merkatura. Ikerketan bi fase garrantzitsu gainditu behar izaten ditu botika berri batek. Klinika aurreko fasea deitzen zaio ikerketaren lehen aldiari. Ikerketa fase horretan, substantziak espero bezala funtzionatzen duen jakiteko saioak egiten dira. Laborategiko animaliekin, arratoiekin batez ere, egiten dira proba horiek. Ikerketaren lehen fasean erabili ahal izango da ZIK biogunek garatu duen produktua. Gaur egun erabiltzen diren metodoak baino errazagoa eta azkarragoa da Libertox. Eta ari esker, ikerketan erabiltzen diren animaliak ez dira hil beharko. Zorabioak, urdaileko arazoak, buruko mina, botiken erabilera horrietan irakur daitezkeen albo ondorioen zerrenda luzea izan ohi da. Baina batzuetan, botika bat hartu eta gero, ustekabeko albo ondorioak sortzen dira. Besteak beste, gibeleko kaltelarriak. Sintoma kliniko osolarriak eragin ditzake hepatotoksikotasunak eta botikak merkatutik ekentzeko arrazoi nagusia da. Botikek gibelean sor ditzaketen kalteak hautemateko hainbat metodo erabiltzen dira gaur egun, baina ez dute nahi besteko sentsibilitatea. Muchas veces los fármacos salen al mercado. Merkaturatu eta gero baztertu egin behar izaten dira botika asko, gibeleko kaltea sortzen dutelako. Beraz, gibeleko kaltea antzemateko tresna berriak, azkarrak eta sentsibilitatea handiagokoak eskaini ahal izateko metabolomika teknologia erabili dugu. Botika ezagun batzuek hepatotoksikotasuna eragiten dutela, gauza jakina da. Libertox garatzeko botika horiek baliatu zituzten. Lehenik eta behin, laborategiko animaliei gibelean kaltea eragin zieten. Urrengo fasean, ikerketa animaliei ateratako sueroa edo gazura masa espektrometroan aztertu zuten. Horrek, gazurean zer metabolito, zer molekula txiki zeuden jakiteko aukera eman zuen. Gibeleko kalterik ez zuten animalien eta kaltea jasandako animalien gazuretan aurkitu zituzten metabolitoak alderatuta, 20 molekula txiki hauteman zituzten, gibela kaltetua dagoenean aldatuta agertzen diren 20 metabolito. Produktua botikagintza enpresek botiken garapenean erabil dezaten diseinatu dute. Horregatik, Libertox erabiltzeko ezinbestekoa da masa espektrometroa izatea. Libertox lo que es un software.
Libertox software bat da eta masa espektrometroari konektatzen zaio. Arratoi baten sueroa aztertzen duenean, makinari esango dio zein piko, zein masa, zein metabolitori begiratu behar dion gibeleko kaltea dagoen ala ez erabakitzeko. A decidir si está viendo o no un daño hepático. Libertoxen garapeneko lehen fasea bukatu da eta Europan patente bat eskatu dute. Urte hasieran, zik biogunen hobekuntza faseari ekin zioten. Hemendik aurrera, orain arte hautemandako 20 metabolitoak sakonago ezagutzen ahaleginduko dira. Gibeleko gaitzen aurrean, metabolito horiek zer nolako jokaera duten jakitea da helburua.